E nire gukanboteko senyori esaintzen egoteinan, ez da izen babidar, da, igual izarra ikuste inoan, badi egoten dia kometi holan, jifaten dianak, eh? Beti zain egoteinan, da, batean ikusi inoan, ah, guk izarra da nipese, eh? Anboteko senyori esana, eh? Bere bustan atzien da, bela? Guretako anboteko senyori esana, eh? Bueno... Anboteko senyori izaten zan, gabetan pasatzen zan, alde batetik bestera, izarra ere ba ikusten da batzuetan ba joaten dela ez da ni zu bai uisa mato señoría joaten zan hemendik hori hemenditik edo hortik anbotora pasatzen ez da bueno hori gure amak eta esaten zabien iguale ba eta izarrak ero argizeroan ontsu pasa da anbotoko señoría anbototik gorbeixa Gorbeixan etxen txurtzak izan bat urte, eta orduan etxen dago zegiten poro txarra, eron poro nahi, eta bestien bestaldea. Amatokoan, senyori, etxek esatazko, no huixen urten da, zue dar jola amotoro hau dezala. Eta anbototik gana izgorria pasatzen zala, eta gero area juten zanean, egualdi ona, otru moiak, hori kasketak arrapatzen entzitzen da.